Inork ez daki etorkizuna nolakoa izango dan. Jarraitu geike tendentzia batzuk, irakurri geike, pentsatzen dauzen pertsona batzuk aurre ikusten dituzte gauza batzuk, ikerketek esaten dozkue ez, nondik mugituko dien gauza batzuk, baina ikasle honek etorkizunean eukiko dituzten lanbideak ez ditugu ezagutzen. Horretarako prestatu behar ditugu. Orduan, kolaborategiaren helburua da hiritarrak eta momentu honetan ikasleak prestatzea etorkizun digital horretarako, ero gizarte digital horretarako. Gailu digitalak gaur egun protesiak die, askontzat. Txetik urten mobiakin, eskolara joan, portatila dana alakoa. Eta behar ditugu arnazgune batzuk, dispositiborik gabe, beste gauza batzun inguruan, hitz egiteko, pentsatzeko, beste patxada bat hartzeko, baina horiek diseinatu behar die gaur egun. Azkenean abiadura, ez? Bebai sortzen daue horrelako dispositiboek. Eta behar dugu pausa bat, gauza batzuk egiteko. Beste kultura bat sortzeko. Eta ni abiadurakin apur bat arduratuta nau. Ze eramaten dozku erritmo batera, konexio eta pendiente egote batera, ez dozkuna emoten patxadarik beste gauza batzuk egiteko. Beste gauza batzuk ikusteko, beste gauza batzuk entzuteko. Eta behar dugu hori gizarte bezala aurrera iteko. Ez badugu entzuten ez dugu eraikiko. Orduan, adibidez, kasu honetan ez, entzuteai dagokizunez. Badakigu entzuten, ero dispositiboen bidez entzuten dugu. Behar dugu entzuten ikastea. Ez eskolei bebai, planteamendu horretatik laguntzea horrelako espazioak diseinatzen. Hori alde batetik eta gero eta gehiago entzuten da alderdi etikoaren inguruko kezka. Adibidez, hor egon zen galdetegi bat, kotxe inteligente batek hartu behar zituen erabakien inguruan. Eta asko dilemak ziren. Eta dilema etikoak eta moralak. Eta karo, zuk ez baldin baukazu, komponente etiko ero moral hori, erantzuna izango da mota batekoa. Eta aukitzen baldin bozu, izango da beste batekoa. Konplexutasuna hain da handia, erantzuna be, holako konplexua izan behar dela. Eta horrek denbora eskatzen dau. Eta gizarteak daukan abiadurak, askotan, ez dozku izten, konplexutasun horrei bihar da moruan erantzuten. Zaila da oreka hori mantentzea, ez? Osea, gizartea azkar doia. Eta azkartasun horrek ekartzen dauen abiadura, eta guk geuk daukaun abiadura orekatu behar die. Baina hori autu bada, ez? Ezuk esposu autu hori egiten, gizarteak eruan itzen zaitzu. Eta oreka hori da zaila. Eta helburua digitalizazioa nahi izan behar da, digitalizazio osasuntsu bat. Eta digitalizazio jasangarri bat. Zer gertatzen da dispositibo hauek gelan erabiltzen dienean. Hor bada hau komponente etiko bat landu behar dana. Eta aukera bada hezkuntzatik lantzea gauza horiek. Eta gure proposamena bebai hor zentratzen da, ez? Eta horra ekarpena hezkuntzatik egin alda. Digitalizazio osasuntsu horren bila, eta digitalizazio jasangarri horren bila. Eta hor sartzen die, bai etika, bai arnazguneak, bai kontzientzia, bai erabilera bebai, baina bai helburuak, bai gai konplexuak, eta hortan egin behar dugu ekarpena. Horra heldu nahi badugu, eta gizarte digital osasuntsu eta jasangarri bat eduki nahi baldin badugu, nola eragingo dugu hezkuntzatik? Horrek die galdera handiak, ez?